gaua izaten du, gorpikotxo batzuekin, eta gero agian zaien asmatzea dena da, zein gastaz, ze martxa daukaten asmatzea oraindik ezak. Baina gutxi gora bera, ikusten eta gastuen arteko hileroko saldo bat ateratzen da, eta bukaeran, udalak estimatzen du, ze gaur egun daukan diru kopurarekin likidoa, onduko horretan, 4 milioi hasi dela, gutxi gora bera, presio, likido eta presio izan dezaken udalak, zer desuan bezala, ez da hori, gudako presiorik bestiak egiteko gineak edako, 3-4 milioi hori estimazioa. Eta hemendik handik bete barru, eskatu berko dugu, plan honen nolabitasuna, gertatu da, eta zein espirezio dut. Printzipioz, oiko urteroko kontu bat izango ditzake, ondo bat, urtean egin dugu. Bilaren bat, baliaren bat, bilaren bat. Alde aldeko, beraz, abatez honetan da, ginean hauetan zeriketan dira zuzutu gogularen bikizentan dara. Dengo tomezuan, oso bestelako eskaera duen honetan euskeraren zurgo udalaren euskeraren erabileran informatizatzeko plana dutake, horretan ekin duen bai, txotxaldean, gaur, zurgo udalaren euskeraren erabileran normalizatzeko rapidaren planetariako planizatzeko amantzeko prosuna eta behin udalatzari. Erakunde publikoek legerik izan dute, dauzkago sortero beren ikutan politika zehazteko, eta azken hilabeteetan, borobildu dugu, zulo duela, euskera normaltasun oso erabilak izateko plan berriaren diseinuak. Zulo godalak aspalditik intzun euskeraren aldeko autua, horren adierazalea zuen horretareak guztian onartu izan euskeraren ordenantza. Ordenantza horrek euskeraren erabilera erotzen du udalaren euskerenetza salduera eremuan. Halaber, 1998 urtetik, udalerri euskaldune mankomunitateako Europako kidea Zulo udala, eta horrek ahalbidetzen du besteak beste euskeraren erabateko normalizazioa lortzeko lanean aritzea, herritarrak sentsibilizatzeko eta komunikatzeko lanetan dutitzea, eta euskararen gainerako arnasuneekin saretuta eta elkartzen du aritzea. Ondorioz, udala euskararen sustatzaile da, eta arduren neurrian behintzat, eta eskumeneko esparrutan, udala biziberritzeko eta normalizatzeko eginara egiten ditu, Euskal hiztunen eskubideak errespetatzeko asmoz, gaur egungo testuinguru sozial gai honetan. 90. hamarkadatik lan handia egin da udala euskalduntzeko, eta segogoruke erreferentziazko udalera irutu gara euskararen erabileraren dagotzunean. Horren adierazgarria 2020 urtean Euskal Institutuaren eskolatzeko da udalak, euskarazko erakunde tituloko mailako zentzutan eta justu bikaizkigutaren eskuratzeko osatu zen diagnostiko hartu da oinarritzat, plangintza berri honen berri honetan, euskara normaltasun osoz eragin dadin, erronka berriak identifikatzeko. Gainera, plana idazterako garaian kontuan hartu Eusko Jaurlaritzak hartu zuten gertatu berria, eta baita ere hizkuntza politikarako sailburu horretak prestatu duen kemen markoa egokitura plana, hain justu plana ere betetzen maila ebaluatzeko alderate sistema ere gure gain edo udalak bere egin. Ildo beretik, planizazioantzarako udal jarduerak hizkuntza irizpideak ere zehazten dira, UEMak Euskal Autonomia Erkidegoko udaletarako proposamenetan oinarrituta, eta dokumentu horretan, ikusi dezakezue, zehaztu dira udalak
zerbitzua eskaintzen duenean, dala erakundearen irudia agertu behar duenean, edo urtareko agertzen duenean, edo barrura begirako lanetan behar duenean, izan barneen kanpo harremanetan, prestakuntzetan, baliabide informatikoetan, euskarak ze presentzia izan behar duen horietan guztietan. Baita, udal jardunaren kudeaketan ere, euskarak ze presentzia izan behar duen. Adibidez, lidergo kontua lantzen duenean, edo hizkuntza klausulen. Izan ere, egongo testuinguru linguistiko orokorrean, gaztelania eta aritzeko joera hartu daiteke, eta uste dugu beharrezkoa dela euskarazko jardunaren beharrezkotasuna ere agendan dutela eta lasoko. Horregatik, zazpigarren plangintzaldiko plan honen bisioa da, udalean euskararen erabilera indartzea eta areagotzea, bai zerbitzu hizkuntza modula eta lan hizkuntza modula, euskararen erabilera bermatu eta elkarren dituzte eskubideei erantzun ahal izateko. Plan hau, garrantzitsua da udal osoak bere egitea, udal osoa inparten dutenean sail guztietako langileak, arduradun politiko guztiok, gure egin dezagun, udalbide honetan, kudeaketa alorren dagokionez, erronka hauek identifikatu dira eta erronka hauei erantzuteko ekintzak identifikatzen ditugu udalak. Alde batetik, egitura egokia antolatzea udalaren kudeaketa orokorrean txikatuta, jarraipen sistematiko bat egitea, hirugarren puntu moduan hizkuntza irizpideak ezagutarazi eta betearaztea, eta laugarrena arduradun politikoa ez langileen lidergoa sustatu. Eta hizkuntza erabileraren alorrean berriz, hainbat ekintzak identifikatu dira, zehazki hizkuntza irizpideak ezagutaratzeko eta betearazteko, eta euskara sortze hizkuntza, lan hizkuntza eta ekintza horien guztiak 2020 hizkuntza irizpideak bertatik kudeaketa plan urteko kudeaketa plan ditugu, eta pixka bat plangintzaldiak erotuko bitartean ere muguntara jokatzea horre ikusten dugu planak, aurkezteko kudeaketa plana ikustuko eta horiek manatzen batzen, ekintza guztiak martxan jarri eta plana ikustuko egitara. Entonces, algo que manda es explicar, profesional, plan aumento de comunicación. Pues, Ondorioz, abarez ematen da, bizoro igorralaren zizkoaren plangintzarako eskolaren erabilean jantzeko plana. Plan, usuruko udalak, 0-2 usuruko hauteskolak dutekatzeko eskaera ekratzea. Puntu hau, kokatzeko azkenean batean, eskaera hau udala haurreskolako akordioan sartu ahal izateko prozesua baitan, gain ipatu duen prozesu horretan, pixkanaka aurrera eta gaur modulun kokaketan edo eskaera honetan, azpimarratu nahi dugu akordioan sartuko dena ez da haurreskolak izango, ez eta usurbilpea da, herri bezala, edo udala berak sartuko litzateke. Eskaera hori bideatuko dut, hori eta jarriko meiz bat ez da, gero, tako zuzendaritzak paktologoak behar, onartu beharko luke usurbilpean edo paktologoko izatea edo, eta behin onartuak izango bakina, operatuko gamuke usurbilpean dauden udala eskolak askotan dago, gehiago baliake operatuko gamuke paktologoan sartu. Beraz, motxian hori da nera kartzen dugu eskaera, zurbil, udal bezala, paktologoko kide izateko eskaera. Eskaera horretaz gain, aipatutako bidean pixkanaka aurrera dekoa, lanketa egiten nahi gara paktologoko zuzendaritzarekin, lanketa egiten nahi gara gaur egun dezitatua duen ikastolarekin eta baita ere bertako ezizalekin. Eta esan pixkanaka prozesu honetan, itzalak gehiago izan dian honetan, pixkanaka biak gehiago ikusten nahi dela, eta akumulatadura bai
horren hilabetearen bukaeran, martxoa bukaeran, partzuergoaren zerbitzuaren aurkezte gogo bat egiteko, finantza argudiatu dut, tunelea argudiatu dut, eta herritarrei pixka bat aurkeztu, nolakoa izango den tortuzko zerbitzua, zeskaitza mota emango dian, eta horrela teoria esantzutatik bueltan datorrenean aurre matrikulak egiteko momentua datorrenean, gurasoek eta bertako parteide duteko informazio teoria esaketen, atzko behin eskilarrak lo eman egin. Eta motxian, eskaera bakarkan, esatekoa behar zurbil, logoko kide izatea ditxi egiteke. Gaurko eguna, pozik egoteko eguna da. Eago da PNV urte luzez egindako aldarrikapen bat, gaur errealitate bihurtzera doa. Usurbilgo aurreskola datorren ikastetxetik aurrera, aurreskolen partzuergo publikoan urtegarretatzen. Aspaldiko eskaera izan da gure aldetik, bai publikoki eta bai udalplenetan mozio ezberdinen bidez. Gaur esan dezakegu lortu dugu. Erabaki honek bi ondorio nagusi eta oso garrantzitsu dakartza. Lehenik eta behin, datorren ikasturtetik aurrera, Usurbilgo familiek lehen aldiz 0-2 urteko aurreskola zerbitzu publikoa eta doakoa izan dute. Hau ez da txikikeria bat. Orain arte, Usurbil urruntzaldeako herri bakarra izan da matrikula ordaindu behar izan dira. Gure familiek desabantaila egoeran egon dira gainerako herriekin alderatuta. Egoera hori amaitu egingo da. Bigarrenik, gaur egun arte zerbitzuan lan egiten dute langile 7 langileek aurreskolen partzuergoan integratzeko aukera izan dute. Horrek esan nahi du lanpostuen jarraipena eta egonkortasuna bermatzeko urrats sendoa ematen. Hasieratik esaten dugu, integrazio honek langileen eskubideak errespetatuz eta bermatuz egin behar duela. Eta hori da defendatu duguna beti. Gaur berriro ere agerian geratzen da gauza. Borondate politikoa dagoenean, zailtasunak gainditu daitezkeela. Prozesua ez da erraza izan. Zalantzak, oztopoak eta kritikak egon dira bidean. Gogoratu behar da, EJ-PNVek lehen aldiz ekimena aurkeztu zuenean, zalantzan jarri zirela prozesua bideragarria ote zen ala ez. Publikoki, aitzaki ugari entzun behar izan dituen, ez zegoela bermerik ezinezkoa izango zela, langileak kalerako bateko arriskura zegoela. Denborak bakoitza bere lekuan hartu du. Guk beti defendatu dugu Usurbilek ezin duela salbuespena izan jarraitu. Ezin dugula onartu herriko familiek baldintza okerragoetan jarraitzea. Ezin genuela onartu zerbitzu publiko eta unibertsal bat Usurbilgo herriari ukatzea. Gure eredua argia da. Aurreskola zerbitzu publiko, doakoa eta unibertsal. Eta gaur, norabide horretan, urrats erabakigarria ematen dut. Eskerrak emain nahi dizkiogu prozesu hau posible egin duten guztiei. Bereziki aitortu nahi dugu langileen pazientzia. Gaur, ospatzeko eguna da. Ospatzeko, Usurbilek izango duela 0-2 urteko aurreskola publikoa, doakoa eta unibertsal. Ospatzeko gure familiak bailarako gainerako herriekin, herrien baldintza berdinetan egongo dira. Ospatzeko langileek euren ibilbideari jarraipena emateko aukera izango dutela sare publikoan. Eta batez ere, ospatzeko erakutsi dugulako politika egiteko beste modu bat da. Herritarren interes orokorra lehentzez. EJ-PNVek bide horretan jarraitu. Akordio hau, kudeaketa ereduari baterako lehen bat izan dugu, orain parte udal zerbitzua izango da. Erabaki horrek lagundutako onartu eta buruzez egiten ari da prozesu batekin. Prozesu hori inputatutako eragile guztien elkarrizketarekin, erantzukizunarekin eta akordiorako borondatearekin garatu behar da. Gure taldearen ustez garrantzitsua da trantsizio hori sentsibilitatez eta zorroztasunez egitea, kontuan hartuta hemen ikastetako interesak, familiak, langileak eta bat.
Egin zuri erantzunarren, zuan, alde batetik arrazoi eman, egia da, pauso hona dela, zure atxildurik inoiz kontra eman, eta ez dugu oztopo jarri. Baina batetik antzietena, gazituntuan doikei, orain zatozte subrogazioan bandera eskutan hartuta, langileen aldea eta zerla, orain dela zitazioa batzatzen joanean, aproboko atea joketu, eta idatzi ginen. Ikusitaz, konstituzioan usuziko aurrekontutan, esan genuen, posibilidarik egon zen subrogazio bat emateko, zurgo udalan, zurgo aurreskola partologoa esatuko, eta harrikak esatzen duten ez ez. Guk arrazoi bakarra jan genuen apuruan ez sartzen da. Zeu, beste, arrazan, eta konporrikoak inokera jarri duen zela, bakarra muga horriak genuen zen, zitzaiak kanpora judiziala, eta guk eta sortu. Eta hori izan zen, arrazoi bakarra gure esatekoa apuruan ez dut. Guztien, beste ingo ozoko ekara. Ordu zuekoan, nortzia esaten ez gu langileen gatikan, eta Amerikino batak zala, da bandera hori estintzen jutia, duek, nik uste, garbi utzi nahi zenutenean, parkoa sartzeko aukera uko zenutela, eta langile guztiak kanpoan gehiago zena, bandera hori estintzen jutia, euskari utzait, ez da oso txukur ez dut Amerika. Guk esan du beste zeikatak, guk esan genuen, aukera hori goi gainak genuen, idatzi bat dutzen, email ez dantuz guten, ez da oso borratzeko aukera. Zurduko aurrezkoa parkuloa sartu nahi hori dago, ez zitzaiek abezan. Eta horretik bizitazio berria martxan jarri genuen, eta horretik guztarretu genuen udala aurrezkoa. Aukera berria etorreanean, eta parkulorako subrogazio aukera etorreanean, baxiratik martxan jarri behar, hori guztiok nungo oztoko hori jarri, eskatu ditugu nadia bermeaz, nungo hori eskatzen egon behar, ez ere zitzaientzako, bat ez ere udalan. Estetik ez. Ezakit nundikan ikusituzun oztokoak, okunde aldetikan jarritu gontzabak, eta eskideun, parkuloaren aurka, nungo momentuan ez ez nolako zen. Gure posturaren da, hartzak ikusten badia, kiranik, probazatko da, eta hori da, zurroazio, Justo izaten nahi naiz, momentu batean, lehenengo eskaira momentuan, zinzu parkoa eskartzearen aldean, eta ezitzaileak ertenatzearen aldean. Parkoa aukera bakarra dutzigun, Zogoko bidea hartu nahi baldin maiztu, udaztasun ez da jukiak kanpo zidara. Eta bi horien artean aukerako ez. Eta aukeratu genuen, ondo proiektuak jarraitu eta zeekin jarraituko hau. Orduan ez dut da, diskurso berdinean, esanku, parkoa detenitu ego, doakotasuna detenitu ego, urpet egon da gaizki, eta bitartean ez zitzaileak gurtu izan. Ez, diak ezatu bat. Eta gurtu batean bietako aukera bat dutzen. Guk garbi esaten, bizitzaileen aldeko apustu egin genuen, urteetan zetorrez proiektuarekin jarraitzen. Aukera izan dugunean, subrogazioa sartu, bizitzaileak bertan sartu, eta proiektu martxa berri hori, eta bai egia da, berdintasuna lortu, grupo berrikiko, daudien aukera dugunean, aukera berrikiko aukera. Espero dut, ospatzeko gune lehen dira, orduan arbituko delako benetan artean egin arbituko erabaki eta hartu berrien erabaki guztiak ondo hartu ditugula eta benetan ondo hartzeko bermeak noski jarriko ditugu martxan, baina espero dut benetan ospatzeko guna eta erradurik elkarrekin ospatuko dugula, irailaren dugia izango da. Oraindik geratzen deskigun urratsak, lenguan uste batzordean nuen dagoen berri, kronograma osoa, pleno bakoitzean urtez eta bat, oinarri juridikoak, bestean dagoen idazkariak eta idazkariak emango dugu utilitzea, eta nire idazkariak dalako, ea dana ondo duzkan. Eta espero dut, dana ondo dutea, guztion hobe beharrez, eta oskur bizgarren, eta Euskaldungo aurren hobe dago. Honetan uste ospatu, irailaren dia ospatuko dugula,
Eta gaur, gaur eskaera soia prozesu honetan, lehen urratsa egiten duguna, egiten dugun guztik, elkarrekin egolako, gaur eskaera honetan esan diola, etxeko zuzenari fonamentuko dute, eta horregatik, ditxoak, sarek esan dutela, bilera iritsi bat egingo dugu, gure horrean, aktuakoak zeuden, esplikatzeko eta bat, hori manipulazioen hondetik, informazio guztia eskuartean izan dut. Baina aurrera torriko behar bestelako irabaki gehiago, azkenean informazioan zituaren sektoreko nahi, gaurko argi importantea bada esplikatzeko parte prozesu honetan eskara egiten dugulako, baina gaur behingoz, ez behar. Irailaren bian ikusiko dugu guretan ospatzeko dugulako. Arduak egiten. Bai egia da, guk aspaldiak irakurtzen dutena, aspaldiak esaten dugu, eta hasiera izan zen, hasiera izan zen arazoa langileena. Hasiera bai izan zen ez ziren langileak superbatuak izango. Baina behin langileak jarretak onartzen da zurogako zikua alairen zalantzak dira. Zalantzak dira, abestero esatuko den langile horiek izan. Baiezkoa esan da gero ere, baiezkoa esan eta baiezkoa esan dela segitu. Ondoren ere, Bai, guztiz ados, zalantzak egon dira, aurreko astearte. Urte terdikoaz, ez zalantzak egon dira onartzeakoan bai edo ez, barroa gustatzen dugu, ez. Hortan dudaik ez dugu, zalantzak egon dira, gugun ez delako, eta ez daulako zitzari kantidade bat, gure buruan geopatu kaleak dianak. Aurreko astean, prozesu hasi zen dela urte terdi baino gehiago, aurreko astean, jaki genuen ja, behingoa batutan, zenbat ez zitzari zegoean. Zalantzak, gaur egun behin zalantza ditugu, tornauteko ikasturteko hasira nola izango dan, portetan antolatuko dan, erabakian nola hartuko dian, zalantzak pila ditugu. Horrek ditura sortu dizkugu, eta horrek gure barruan bai, panikan gauzak sartzen dut. Jarri zurroak gozala egon zanean, uste duda gutxi egin dugula, duda horretzaren partu egoraz. Zalantzak izan dira, bideak inguruan. Ez emaitzaren inguruan. Ez emaitzaren inguruan. Bidearen inguruan eta bidearen nolakotasunaren inguruan. Eta ez dira zalantzak produktuak. Horrekin esan dut, egin edozein juristarekin. Eta nahi badatu hori baten, ikerkariaren duten. Zalantzak nagusiki, beste eremu batzuetatik dago. Eta bidea zer eta nola egingo da, azkenengo aste hauetan ari gara dutzen, eta Xabik esan duen dutela, argitu gara, ere, dugunea. Eta zenbat, langile, soilikak, datu ez dugu ikastu da beziko. Langile, markorren egitu mendikan, ez gara eseri ez da ikastu da. Eta bezala, horrena, ikastorarekin daukagun kontratua hau txiko. Eta espalda dugu, haustura hori, adostasun izaten bat izateko. Horrena, egin behar dugu, eraikita dagoen zerbait hautsi. Eta haustura, normalen haustura izateko. Horrena, egin zerbait hautsi, zerbait ez daitezeko. Eta hori dana bat egin dugu. Eta alba da, inolako langileek kaltetu gaur. Eta gure zalantzak eta kezkak hortu gaur. Ez emaitzatekin, ez eta bidean sortu daitezen araztekin. Horrek egonera, eta bidea hauek, honela beste dut. Eta hori ez den mentalekin bidea eta bidearen nolakotasuna. Eta kezkak ez dira gogoekoak. Horrela argituko da, kezkak beste arlo batzuetatzen datu. Horren adibide da, Jaurlaritzak nahi gainean ez dela lankidetza izarren gauzateko. Jaurlaritzak adibidea da protokoloa. Protokolo horren izaera juridikorik ez duen protokoloa. Una declaración de interés. Protokolo horrek ez duen juridiko posible.
Gure kezkak hortu dugu. Bakilio, eskuduek bidea, zain dugutea, opartean, bezartea, inolako sorpresa du. Bide honen oinarri juridikoak oso Ordu, esatzen dugu. Bakilio, begonkek, berelari bidean, benetan, ospara. Iraiaren batean, dana ondo bidean, iraiaren batean, Eusurriko aurreskola, partzuergoko kide izango duelako, eta iraiaren batean, egun dauden langileak izango duelako partzuergoko langileak. Beraz, espero dugu, esan dugu, hori barnetan nahi duguna, iraiaren batean, egoera dutan dugu, inolako sorpresa. Udalak, pero de Eusurriko eskola publikoa, eskola partzuergoan, integratzeko eskaera ona. Alde, 10 boto aldeko, beraz, zabako zelakoena, Eusurriko dena, zein Eusurriko aurreskolako zerbitzua aurreskolak partzuergoan integratzeko eskaera. Zigarren puntuan, martxoaren zortziko emakumeen altxarriko. Izpituana, martxoaren zortzian, emakumeen nazioarteko egunean, emakumeen eta gizonen arteko berdintasun berdeak eta garekin dugun konpromisoa irmoki berresten duen. Identitate demokratiko hori ukaekin behar. Baina guzti, aske eta kuestionatu baten puntuzko dugu. Gaur, ahotsak irmo protxatzen dugu berdintasunaren munduko eta lanetako. Bere diskurtsoak kotoratzen eta zalantzan jartzen ari baita komunikabideetan, sare sozialetan, eta modu kezkagarrian harremanetarako eguneroko prestatzeko. Historian zehar berdintasunaren aurrerapenen aurrean gertatu den bezala, mugimendu antifeminista baten gorabean gaude gaur egun. Diskurtso erreakzionario eta misoginetan adierazten dugu. Narratiba horiek oinarrizko konkistak zalantzan jartzea, nahasmendua sortzea eta indarkeria matxistaren existentzia resukitzea bilatzen dugu. Diskurtso antifeministak erasoaldi politiko eta kolektiboki antolatua osatzen dugu. Eztabaida publikoan ez dira beste iritzi behar bezala onartu. Berdintasunaren defentsa ez da aukera bat, ez da ideologia bat. Giza eskubideak unibertsalak, zigortua eta babestua. Hamarkadetan kolektiboki borrokatu eta lan egin lortu duten eskubidea da emakumeek, mugimendu feministak, erakundeek eta pertsona aliatuek batez ere diskriminazioa desagerrarazteko, askatasuna zabaltzeko eta guztiontzako aukerak bermatzeko. Berdintasunean ez den duen, estereotipoak baztertzen dituen eta errespetuan, askatasunean eta duintasunean oinarritutako harremanak sustatzen dituen gizartea aldarrikatzen dugu. Baita indarkeria matxistaren biktimak eta guztirik atera direnak aintzat hartzen du. Laguntzen eta dutzen dituen lagunak. Izan ere, ozten eta garbi esaten dugu, berdintasunik gabe dagoela eraldeko demokrazia du. Eta indarkeria matxista desagerrarazten gabe, ez dagoela guztiontzako eskubidea. Martxoaren 8an, Euskal Udalek dei egiten dugu herritar guztiei eta erakunde guztiei batuta elkartuta irmo egon gaitezen doktoratu eskubideak defendatzeko. Eta atzerapausorik gabe, berdintasun erreal eta eraginkorrean aurrera egiten jarraitu. Horregatik, Euskal Udalak konpromisoa hartzen du. Gure udalerri eta eskualdeetan taldeak sorbait bezala sustatzea, diskurtso misogino eta antifeministei aurre egiteko. Eta informazio partxuen erabili desaktibatzen dugu. Tokiko eremutik lehentasunezko kolektiboki disualtzea. Haien jarrera antifeministak eta maskulinitate toxikoak desmintzatzeko. Erresistentzia aliantzak sustatzea talde feminista eta tokiko beste eragileekin. Jarrera antifeministak sustatzeko eta eteteko biziki eta espazioetan komunikatzea ditugu. Baliabideak eta egiturak zaintzen eta babesten. Gure udalerrian berdintasun politikek aurrera egiten jarraitzen dugu.
Dei egiten dio herritarrek bat egin dezaten martxoak 8 emakumeen nazioarteko egunean tokian kontrolatzeko dugun alde eta lan egiten.